Kaixo, gu institutuko DBH bateko ikasleak gara. Eta gaur podcast honetan Udiarraga izango dugu. Erasmus Pluseko kidea. Orain, galdera batzuk egingo ditugu. Zer da Erasmus Plus? Zer egiten duzu hor bertan? Erasmus Plus proiektu handi bat da, Europa mailako proiektua, eta bertan parte hartzen duten ikastetxeek edo erakundeek batzutan, beste herrialdeetako ikastetxeekin kontaktuan jartzen dira, eta gero mobilitatea esaten zaion bidaia dela. Akordio bat egiten da, hitzartzen da, eta gero sinatu egin behar da. Eta, bi ikastetxek erabakitzen dute, zer egin, noiz bizitatu elkarri, eta hori guztia. Zenbat lekutera joan zarete? Leku askotara joan gara, ikastetxe honetan, datorren ikasturtean, orain 25-26 ikasturtea da, hasi berri dugu, eta datorren ikasturtean 26-27an, izango dira 25 urte, hasi ginela. Ordin imagina, zenbat lekutara joan garen. Ni neu 2015an hasi nintzen. Eta, egon naz, Suedian, Holandan, egon naz, Italian, Grezian, Portugalen, Lituanian, Polonian, hainbat lekutan. Eta gero, aurtengo ikasturte honetan, hau da, datorren urtean, 2026an, joan egingo gara Alemaniara eta Poloniara. Azken bidaia nora izan zen? Azkenengo bidaia oso proiektu eder baten barruan ozan, Finlandiara izan zen, eta proiektua deitzen zen Welcome to our puzzling Basque language. Orduan, euskararen ingurukoa zen eta hizkuntza gutxituen ingurukoa. Eta Finlandian, Finlandiera pertsona gutxik hitz egiten duean bizitenak, baina hortaz aparte, euskarak eta finlandierak badute amankomunean zerbait elkarrekin. Eta da, hizkuntza bazegoen Europan esaten dute, hizkuntza indoeuropeoa deitzen zena. Orduan, bai euskara, bai finlandiera, ez dira indoeuropeoak, bai? Euskara indoeuropeoaren aurrekoa da. Orduan, eta finlandiera ere ez da indoeuropea, eta hori amankomunean izan da, haiekin jarri ginen kontaktuan, eta gero, proiektu horretan ere, egon ginen Irlandan, badagoela gaelikoa, hizkuntza gutxitua, eta gero egon ginen Tirolen, baina Italiako partean, baina Alemaniera egiten duten. Ulertzen duzu? Orduan, horiek izan dira azkeneko 3 bidaiak azken proiektua. Eta zer edo zitzaion ikaslei? Gure ikasleak oso pozik egon ziren, bai Tirolen, bai Finlandian, baita Irlandan ere. 3 leku desberdin dira, baina 3 leku eder. Finlandia azkena oso desberdina da Euskal Herriarekin. Baina, baditugu ere amankomunean gauza batzuk, eta Erasmusen ikasten den azkenean da, Europarrak garela, eta oso desberdinak garela, baina amankomunean ere baditugula hainbat gauza. Hori polita da ikustea, hizkuntza desberdinak, baina ohitura batzuk antzekoak edo, orduan, polita da. Eta ze hizkuntzetan lan egiten duzu? Guk ingeleraz egiten dugu, proiektuaren helburuetako bat hizkuntzen aniztasuna dalako, gure hizkuntzak hobetu, orduan egiten dugu ingeleraz eta euskaraz. Bi hizkuntza horietan. Gazteleraz? Ez, gazteleraz ez dugu egiten. Gutxi gora bera zenbat ikasle joaten dira? Bidaietan parte hartzen duten ikasleen kopurua, bitu, adibidez, azkenengo bidaian 10 ikasleek hartu zuten parte, Finlandiakoan. Baina 2026an egingo ditugun 2 bidaietan, izango direla lehenengo Alemaniara, bigarrena Poloniara, Alemaniara 11 ikasle joango dira, eta Poloniara 12 ikasle. Orduan, segun lekua hori dan adostu behar da hango ikastetxearekin.
Zer agentzia hartzen duzue? Nola? Ez dago agentziarik beraz. Agentzia guk egiten duguna da, agentzia badago. Deitzen dana, esango dut ingeleraz. Bai? Erdaraz ez dut esango. Da, National Agency. Bai? Orduan, dala Espainia mailan dagoen agentzia. Orduan, beraiek dira kontrol guztia eramaten dutena. Bai? Guk dana edozein paper, edozein gauza beraiei bidali behar diegu. Baina gero ez dugu agentziekin lanik egiten. Guk egiten dugu lan guztia, badaude agentzia batzuk, eta ikastetxe batzuk lan egiten dute horiekin, baina klaro ordaindu behar zaie. Orduan guk egiten dugu lan guztia, guk hartzen dugu kontaktua beste ikastetxeekin, da guk deitzen dugu agentzia batera, baina guk eskatzen dugu zein galdi, eta zein egunetan, eta zein kopuru, eta hori guztia. Zer egiten dute hor bertan, aigatzen zaretean? Areltzen garenean? Bai, zer egiten duzu? Bai, lehen esan ditzuen moduan, adosten dugu akordio bat, eta ara heldu bezain pronto, normalean egiten da lehenengo harrera bat egiten dizute, guk ere ona datozenean, guk ere harrera egiten diegu, eta gero ekintza desberdinak egiten ditugu, adibidez. Proiektuak kulturarekin baldin badu zerikusia, proiektuan edo ekintza bietan kultura egongo da, beraien kultura eta gure kultura. Azkenengo, orain lantzen ari garen proiektua adimen artifizialarekin duela zerikusia, horren ekintzak adimen artifizialarekin izango dute zerikusia. Orduan, egiten ditugu, han egoten gara 5 egunez, lanean 5 egunez, astelehenetik ostiralera, eta orduan pare bat egunetan txango bat egoten da, izaten da, eta joaten gara horrekin zerikusia duen nunbaitera. Eta gero, bestela eskoletan egiten ditugu tailerrak edo workshopak, eta orduan, hor ere landu egiten da, edo kultura edo aurreko proiektua izan zen euskarari buruzkoa, baina aurrekoetan egon da adibidez inguru giroa edo jasangarritasuna, horren inguruan egin dugu lan. Orduan, segun eta gaia, horrelakoak dira ekintzak. Non geratzen zarete bizitzen? Gure ikasleak, han beste ikasle batzuen etxetara joaten dira. Eta han bizi dira, etxeko beste bat izango baldira moduan. Eta irakasleak hotelera edo hostalera, ostatu bat, segun eta non dan, leku batera, haiek aholkatutako leku batera joaten gara. Eta leku hori ikasleak dauden lekutik gertu dago, zehoza gertatuko balitz, gertu egoteko. Eta orduan gero ona datozenean ere gure familiekin egoten dira, eta gure familiek egiten dute. Klasera datoz, klase orduetan, baina gero arratsaldez edo asteburuan izaten dugula, larun batean family day izaten dioguna, familiaren eguna, eta familiekin lana dalako ekintzak egiten dituzte, familiek antolatutakoak. Zenbat irakasle joaten dira? Segun eta herrialdea, 2 edo 3. Guk beti, guk uste dugu birekin nahiko dela. 10 ikasle, 2 irakaslekin nahiko. Baina beste batzutan, beste 3 ere egon izan dira. Guk ez, baina beste herrialde batzutatik bai. Adibidez, etorriko zaizkigu 3 Poloniar. 2 Alemaniar, baina 3 Poloniar. Bukatu dugu alderekin. Oso, no? Zein izan zen zure momenturik gogokoena Erasmus Plus proiektuan? Momentu on asko izan ditut, eta batzuk ezain onak. Eta holan esaten badiazu orain hori galdera horrekin burura etorri zait Lituaniara joan ginenean izan genuen egoera bat. Lituaniara joan ginen ikasle talde batekin, ez dugu horatzen 11-12 ikasle, eta egin genuen Bilbo, Frankfurt, eta gero Frankfurtetik ara. Eta greba bat zegoen Frankfurteko aireportuan, eta gure maleta guztiak bertan gelditu ziren. Orduan, egon ginen Lituanian, maletarik gabe 6 egunez. Maleta geldu zitzaizkigun 6. egunean. Orduan, ni agertzen naizen argazki guztietan nago, praka berdinak, noski berdina, baina praka berdinak, jertxe berdina, dana berdina. Orduan joan behar izan ginen dendetara, arropa erostera ez, baina gauza batzuk erostera,
eta gero hortzak garbitzeko eta hori guztia ere, pues, erosi behar izan genuen, eta gero familiak oso ondo portatu ziren gure ikasleekin, eta arropa utzi zieten. Orduan, bueno, etzen izan azkenean barre egiten genuen, baina, adibidez, gure neska batek esan zidan, gure taldeko neska batek, berak prest zeukala egun bakoitzerako outfit bat esan zidan berak. Eta orduan ezin zuela hori dana jantzi, eta bueno, pues jantzi barik. Orduan, gauza ona, ona maleta heldu zenean Bilbora, etxera eraman nuen, eta zegoen ez zer zikin, pues listo, lan armairura bueltan, eta baina hori etorri zait burura, hori izan zen, momentu, gogoratzeko momentu bat bai, hori txarra. Eta momentu honak ere izan ditugu asko, adibidez Finlandian egin ziguten harrera, oso polita izan zen, oso. Edo, adibidez, ni pertsonalki nire urtebetetzea izan zen Italian nengoela, eta egiziaten tarta bat, eta elkarri zizkiaten opariak, eta momentu honak eta txarrak danetarik. Eta momentu eder guzti horietan izan ditugula asko, eta momentu askotan, nahi eta nahiezkoak izan dira familiak. Bai, Laudio, Orozko, Okondoko familiak, Arrankudiagan ere badago baten bat. Kriston laguntza eman digute, eta familiarik gabe, proiektu honek hemen eluke lekurik izango, edo ezin izango litzateke aurrera eraman, ze beraiek aireportura doaz ikasleak hartzera, etxera ekartzen dituzte batzutan, familia batzuk, guraso batzuk, lanean oporrak eskatzen dituzte kanpotik datozen ikasleekin egoteko, eta gero guri ere kriston laguntza ematen digute. Batzutan ostatu ematen dute jakinda beraien semea edo alaba ez direla inora joango. Ulertzen duzu, orduan aipatu behar dira familia. Gero egiten dugu azkenengo beti harrera bat egiten dugu, eta udaletxea ere aipatu behar da, udaletxeak orain dela urte asko uzten digu kasinoa, harrera eskolan egiten dugu, udalak ere egiten du harrera, eta gero agurre egiteko eta egiten dira ziurtagire batzuk, eta hori kasinoan egiten dugu. Egiten da jaialdi bat, egiten da dantza purtsu bat, eta batzutan familiek prestatzen dute, igual ekartzen dute tartaren bat, edo zer, gero dena garbi uzten dugu. Baina hori dana familia ezkerra egiten dugu. Orduan, familiek momentu izugarri politak eman dizkigute. Oso ondo. Eskerrik asko. Baina batez onak, Kara, gutxi. Bueno, zer bultzatu zitzaizun lan hau egiteko? Osea, koordinatzen izateko? Hasi nintzenean, esan behar dut eta aipatu behar ditut, proiektu honetan, hasieran lanean hasi ziren Carmelina Karabia uste dut alabizena, Laudiotarra, eta Jose Mari Fernandez, hemengo bi irakasle. Beraiek hasi ziren proiektuekin. Orduan, ni heldu nintzen erako jadanik Carmelina ez zegoen, eta Jose Marik alde egin zuen, zenbait arrazoigatik, baina ezer pertsonalak, ez zen gertatu hemen. Eta orduan, zegoen beste ingeles irakasle bat, eta gero ingeles mintegian, galdesan ziguten pertsona bat behar zala. Eta beste lankide batek eta nik, esan genuen, gu prest egon dela, eta zuzendaritza taldean, esan genien, zuek erabaki, eta esan ziaten, zu joan zaitez. Eta joan ginen, beste irakasle bat eta neu, lehenengo bidaia egin genuen, Holandara. Momentu hartan, bideiak egiten ziren ikaslerik gabe ere. Eta joan ginen, ikaslerik gabe, bilera batetara. Orduan hasi nintzen, berez, pertsona bat falta zalako eta esan nielako ni prest nengoela. Daia gero jarraitu nuen, gogoko nuelako eta lan polita dalako. Pertsonalki niretzako oso onuragarria da eta gauza asko ematen dizkit, eta gero ere asko gustatzen zait ikustea ikasleek zein ondo pasatzen duten, zenbet esperientzia dauzkaten, zenbet gauza ikasten dituzten, eta gero badira ere batzutan, bertara doaz, norbait ezagutzen dute, norbaitekin bizi direlako, eta ez dira oso lagunak, edo ez dira oso ondo elkarrekin moldatzen, edo
ondo, baina listo. Baina beste batzutan primera moldatzen dira, eta lagunak bihurtzen dira, eta urtetan gero, inoiz bidaldi didate argazkiren bat, gogoratzen dut, hemengo neska bat, Ariane, greziar batekin bidaldizidan argazki bat, Atenasetik, eta esan zian, begira Udiarraga oraindik ere elkarrekin harremana daukagu, bai, ordun hori ere, niretzat, ez dakit, oso aberasgarria da. Bai? Ikasleengan ikusten dodana, eta gero niretzat ere pertsonak. Ondo. Bueno, Bai. kuriositatez, nondik ateratzen duzu dirua? Vale. Dirua, ikasleak, hori esan behar da, ikasleak edo ikasleek ez dutela dirurik eraman behar. Ikasleek eraman dezakete dirua nahi bat dute, por ejemplo, edari bat erosteko. Edo etxera oparitxu bat ekartzeko handik, han ikusten duten zerbait, edo bai, baina berez, bai hegaldiak, bai han dagoen garraio guztia, eta gero lo egiten dute hango etxeetan, eta han ematen diete bazkaltzen, afaltzen, gozatzen, eta dana. Orduan dana dago ordainduta, eta hori guztia ordaintzen du, lehen aipatu dudan agentziak, bai, Espainiako agentzia horrek, baina dirua Europatik dator. Bai, hau da, Europako programa bat, eta Europear programa da, orduan gu Europearrak izan da, hortik ateratzen da diru. Eskerrik asko. Hau izan da dena, eskerrik asko entzutegatik. Agur!